Ongitorri dan hori. Hemen gauz, itxuki irratian geuri eta zeuna dan irrati honetan. Da gaur etor diez, eskerrezkoi, Inge. Da eskoien iraide da. Zer dalata etor diez, babitu gurasuek diez bizek, eta Eleizalde ikastolako altxaburu taldeko kide. Hauntxe kondagozku jesi, txik etor dizen, da zer prekupeten txoien neuriri eta beste guraso askori. Kaixo kuadria, zelan zauzie? Apa, ondo. Ondo. Aportxu betu urduri, bai. Eskilarazko itxuki irratira izeteko? Ondo. Gaztie gara, abendanok, bai, ondo ez da? Bai. Ondo llegasari. Bai, zerto. Postene. Ia, zer da lata etorzarie, eta, bueno, Inge gazin zandun berba, bainola telefonoz, kontadozkuna apurtxu bete zer prekupeten txuien, zeueri eta beste bermioko eta Eleizalde ikastolan hasidan mugimendu honetan, bai, bueno, gizau sakon duku, ezadote moduen, Eleizalde ikastolako altxaburue proiektu edarozu aurrera, ez da? Ja, bai. Kontapurtxu bete zer dan. Bueno, altxaburue da gurasuen mugimendu bet, eta mugimendu honen helburu nagusize da alik eta geizen atxeratutie mugikorrak edo smartphonean erabilerie gure inietan. Berrogei eta lau urte, berrogei eta bostera arte ondo. En momentuz amasei. Amasei? Horia esango lekide la letxe. Bai, Bai, bueno, ikusi du azken urtietan asko aurreratu dela, eta bueno, orain momentu honetan da helburue hori apurtxu bete luzetuti. Arduretuteko. Bai. Behin olak izan duen elkarrizketa bat, 12 urteko ikasle batek urten zauenean frontoien onzan horretan, azoka, bermioko gabonetako azoka. Eta bertan esan zauen zuzenien, eskatu dut mobilo lentxerori, 12 urtegaz. Da bitu behin lekusiot kalien mobil hartzen txoie. Hemen eskaitxerun da txupete baten moduen. Bai, bueno, hori da gaur egungo realidadie, eta, bueno, kezkatuten gaitzu zen kontu beta, eta holan hasi ginen. Kezka partekatu bet, pentsaduna baino gehiago gara, pentsakera dakuna, eta, bueno, holan hasi garan. Pasan ikasturtien, guraso talde batek batzar bat konboka zauen, DBH biko guraso talde batek, hauren esperientzize partekatuteko, eta hor esan dozkuien, zelan DBH biko talde txube eta marre ume edo ondino mobil barita usela, eta haureri zer funtzionatzoien horra helduteko, eta bueno, partekatu guzan dauie, eta posible dala geusek itxie, eta horra segaran, era informal batien, leko desberdinetan urteten zan dauen konbertsazioek, eta esan duen, pilo lekotan urteten dauen temie da, eta igual zozer egin aldugu, eta holan hasi garan batzien. DBH dako 14, alde zan? Amairu, bai, 13 urte da, bueno, ondino, 10 edo da oso supervivientiek. 10 zematetik, hainbatetik, no? Bai, hainbatiez, bai. Bueno, igual, bueno, bai, hortik berrota 10 edo zango. Gana horrek 10 bestiz, erlazionako eurek 10 bakarrik beste batzukaz dauz. Kasu honetan, kuadri bardineku etiez, eta hori importanti da, klaro. Azkanien kuadrille baten 10 personatik sortxik mobile badako jenda bikez, hori presinue sentidu ditzen da. Bai alderantziz badan,
azkanin ez dako zu hori behar izana, zure lagunek ez dako ba, kostumbritzen zara, ez dako zure lagunek, eta zeu pesu bihar. Eta hori da, apurbet altza buruk lortu gura dagoena, bai. Hori marieitzi ebeste norabide baten. Bueno, bigarren galderi oso erantzut dauzu, tranquile, nik aldera botakotaz, erantzute mazuien urrengo kuribe, ez da pasatzen ez eber. Kezkie aur dau, ikusi dezeitzik, da zer gaitize bebai. Da, bueno, gero, hirugarrenan, guraso gisa, elkar antolatzeko, hor zelan ikusi zui edo, zelan inzuien antolakuntza hori. Ba, ziera baten, holan esan zan... Batizutan bertan, itxaroten edo inglesen edo partikularretik urtekeran, ez da? Edo zurito bat hartzien, Polideportiboko tabernan, da holan, era informalien, lameran, eta holan, komentaten, ahos-aho, da gero eta gehiz auzungaran zabalduten, ikastoligaz bai hasiera batetik berbai egin gendun honen konture, eta hasikeratarik emonda askoien hori babesa, da orduen, holan gara, bilerak antolatuten, eta holan. Oso ondo. Da, ekintza, orain arte, ze imin zuie martxan, zein zuie... Edo zaukera hondi, azkanien hor beha bizuie... Esan zuen laguntza, bai. Kastolan aldetik, gurasuek entaliz eta basa hosien, claro, ekintzek ja, bai. Gatxau eda, ez da? Bai, izeilero batzien gara gurasuek, azikera baten, azikera baten lelengoko topaketan antolatu zauina gurasuek, debeatzeko gurasuek, ez daitz, 20 persona, 15 inguru esango zien. Eta ikasturte honetan hasi gara, lelengokotan egon zan, hortik, 15 bigarrenan ja hasi zen jente gizago etorten, gero difusio talde bat sortun zandun, eta hor 70 familia inguru gauz. Eta hortik zun gara, formakuntze desberdinetan parte hartzien, ze mugimendu hau jatorriz, Gipuzkoan hasi izan, 2019 zen, auregia denboratzu daru oie. Eta pilo bat ekintzain zauie, pilo bat material dau, eta izedana dago egin ze, geuzie da mobiten hastie, no? Sarea sortzea da gure ardura. Oraingo momentuan egiten gaudena da sarea sortzen. Eta horretarako urritik onaia martxan gaude, eta topaketa horietan erabaki genuen edo proposamena egitea ikastolari, formakuntza bat egoteko ikastolan bertan aditu batzuekin. Aurrekontuak eskatu genituen, eta pedagogikatik ikastolan baietza eman ziguten, eta Miren Rosekin egin genuen formakuntza hori, Miren izan zela 2019an sortu zuena Zarautzen bere seme-alaben ikastolan, eta, errealidade hori beste pertsona bat kontatzen dizunean, claro, da pasada buena ikaratzen zaitu asko. Orduan, gube bai Ibarren egon ginenean Beragaz eta Telmo Lazkanogaz, eta, beste aditu batzuekin pentsa genuen beste batek kontatzen dizuenean, horik kontzientziazio indarra asko daukala. Orduan horregaitik gonbidatu genituen familia guztiak, bai mugikorrak daukana, edo ez daukana, edo ez dakina zelan jarraitu aurrera, ze egia esan da guraso izateko ez daukagu holan instrukzioak, ez da? Instrukzionik ez azterketarik. Horregaitik. Hori, karnetak eta. Ondo gozan da, azterketa bat. Batzutan bai, eta hau hobeto da pizka bat jakitea honi buruz. Claro. Eta horrela gaude momentu honetan, eta pasadan astean egon ginen udalarekin bebai. Bai. Eta oso posik gaude, beraie bebai kezka daukate. Bai, badako horra formakuntza batzuk, gu behintzekametik gauze ikusten, 21 esan da Sagrado Corazón ikastolan, otsailak 5 da bebai Eleizaldi ikastolan, dauz horre ekimen batzuk mugikorra dalata eta beste gai batzuk bebai, da gero institutorantz beha itzen daue alkohol eta drogakaz eta... Bai, tamales hori mugikorran kontoku uste dut bertan bera geratu zala. Bai? Orduan nik animeten dut jentie,
parte hartuten badakitz azkanien topera gauzdanok eta, bueno, azkanien ritmuek askotan ez tozkuia itxitzen, bai, uste dut gaize oso potentie dela eta holako gauzetan parte hartzie eta beti okintzun kutsue hori, no? Herri hurbile izan gara, komunidadien funziona dune, bai, azken hamarkadatan badegiz esan, hori da dinamiki apurbet gizartina, no? Individualisti hauekara eta kostaitzen da asko horretan gauzetan gehiz hau parte hartzien eta uste dut hori rekupera inbidileki dule. Bai, segana bera mobile bai hainbeste estudizo dago hauri itzen dauela. Mobile gazdako erlazin hori, orduen zubiar, itzen dagoena da murriztu gizarteko erlazin horrek. Gogorra da, azkanien psikologuek behin jauie. Bai. Hori mobile, psikologuek, diseinatzaileek eta hainbat Silicon Valleyeko santarrak. Hori izan dozkuien formakuntza baten geratu nahitzen horregaz, no? Zezaten daui, mundoko listuen atiez, eta haurek sortu daui hau dana. Eta eitzen duguk haurek inozkuiena, ez bain daigun haurek eitzen dagoena, zezaten daui hauren semalabak ez dako dira inongo makinerik, eta... Eta horreri bimitzen zoi, eurek esaten zoien naniri eta horreri buzoien, euren telefonue, sartute izen euren etxera lanien. Efectivamente, bai. Claro, ez dakiz horrek. Bai, holanda. Zigarren galderara ingu, mugikorraren erabileraren inguruan egindako lanak zer harrera izan du? Bueno, familiekin oso harrera ona izan du, ez pentsa hasieran ez geundela urduri edo antolatzen ditugunean batzarrak hilero esan duenez iraide, urduri gauz, azkenean ez dakigu zelako aukerak dauzenek tortzeko gurasoak edo, baina jendea kezkatuta dago eta harrera oso positiboa izan du eta pizka bat errealidadea deskubriten gauz orain ze gauzak egin alditugun, miren formakuntzan miren Rosek formakuntzan esan zigun hainbeste aukera. Eta, Zeuen hartin batuteko, ez da? Bai, eta gero zelan zenolako momentuak kendu beharko genituen guretzako ohitura dena, gure umeek ez jakiteko hori ohitura ona dela, ohitura txarra dela, gauza batzuk, adibidez, despertadora ez ipintzea mugikorrean, eta despertador normal bat edo gutxikitzeko despertadora ipintzea. Hori gabonetarako, Olentzero eta Mari Domingin eskutitzan egon zen gure etxean adibidez. Hori eurek berak esan zuien Rosek. Txorrada bat da, orain ez gaude... Bai, hablan, como klabiek, no? Errealidadeak dira, bai, claro. Ez que hori azkanien, ikasten zunien lelau, mobi ez tala onbiar mesia enotzen, edo zeura albuen, claro, beste... habitazio batera eruten zu, da beste habitazio bat emadauen, ez dako zuia iratxargai horik. Nik aspaldidako txar bat, haulan pile dune. Oso. Bai, solo queda haulan da. Osa, areken boten dauen zaratie, ez da, mitzen zulean, ez da, cesaria edo haulako horren bate telefonuen, gozo izartuteko, edo... Claro, orduan zuk esan zuinge, zuen Olentxerok egar dauela iratxargaiu egongo urtien, ez da? Bai, eskutitzan ipini genuen. Pilekaz eta... Hori da. Zaratatxue? Bueno, ezin duzu erabaki soinua, hori da txarrena, ez da? Claro, ez que hori, pi. Eta bakarrik dago alarma bat, ezin duzu ipini eta bostetan eta marretan eta horrek gauzak, ez da? Baina, bueno. Ez que, hobeto langanera ze... Eltzen gara denboraz lanera. Claro, hori, importante, bitu orain trenak azdabiltzenak arek bardin jase iratxargaudeako egin, gero lanera zuti fastiz eta hor. Ze telefonu nitzen dauen inganera, emoten zu stop harin, da gero ez da behar lora, 5 minutu amar, da hori, txarrau, ondo. Vale, esan zu, udalarekin izan dako harremana zera nabarmenduko zenuke, zeu zer badauen holan garrantzitsue, udalagaz topazuiena... Proposamen desberdinek erunduz, igual zozer klarugaz juteko bebai, arnazgunien kontue,
Eta gero, bueno, lehen komentadun apurbet, hori kutsue, komunidade kutsue rekuperati herri zen. Eta, bueno, ez du gure hau Leizalde ikastolan bakarrik geratuti, sino herri mailen zabaldu beste zentruekaz, merkatarizekaz, kirol elkartiekaz, zehazkanin gure inmi eta usen lekuek diez. Eta, bueno, horretan idea pakuz, eta, bueno, gogue badau, eta, bueno. Claro, es que hor, zuek hasi zari Leizalde ikastolatik, hain izari fuerte, eta hori zuzie, guzuie konkiste bermiozue. Ondo dau plana, Bueno, egia esan da, Altzaburua, Bizkaian eta Gipuzkoan, haiek badaukate gida orokor bat, holan lehenengo pausuak emateko, uste dut 10 pausu direla, eta gu bakarrik gaude gida hori aurrera eramaten praktikoki. Orduan ezin gara... Bueno, ja, ezin gara herri mailan hiru familia bakarrik mezu hau zabaltzen. Horregatik hasi gara ikastolatik gure etxea delako, más o menos. Bai, eta gero, interesa badago beste zentro batzuetatik edo herri mailan udalak zer antolatu nahi badu, izango zen oso interesgarria, horregaitik. Kirolan adibidez, futbolan, eskualoian, kikunberan edo. Bai, azkanian sarie gero eta handirau esatie reperkusio gizabokingo dago gai honegaz, eta beharrezku da. Presiño sozial hori, hori, lehen esan du lez, norabidik anbizen, no? Da bestera batera zutia. Eta horregaitik haude hemen. Irratian, kontzientziazio hori zabaltzeko. Gure basoin etorri hilebetero, gure bai prest. Gusto atrapako txagu. Esan txipia, honek engantzitzen dago. Da ganera, bizango zuie, ze hau da gauze bat, uste dut, tema bat, susmo badakot, dana empatiasko topaten zuna, gero dana, kosteitzen dagoela, zera 2006, venga, porik edo crossfitero apunte nahi, kontsentzizeta, gero junin bide. Orduen nolako zer uste dut esango dela, ze azkanien kirol taldiek, dantza taldiek edo beste ekime batzuk WhatsAppez organizeko dizbe, bai. WhatsAppa mobilen dago. Bai, horregaitzitin jogu, osea, helburue gurie bezta debekatuti, sino atzeratuti alik eta geizen, ze ime batetako zen rekurtzuek edo ramintzek, ez diez bardinek, heldu batetako zen alakoek. Geuri ja mostru honek zanitzen gaitzuz. Ime bateri ondorizuek dakotzosenak, eta klaru dago, ikerketak hori dinoie, datuek hori dinoie, jasarpen kasuek izen intziez, osasun mentaleko gaizotasunek gorantzin zauie, txikiz hauetan estimulazio kontuek terriblietiez, osasun arlotik dinoie, hizkuntza garapenien bebai, kriston atzerapena dau, osea, pilo bat dato dakuz. Danotakigu, bai egize da, kostaitzen dagoela, eta uste dut esango dela peluzerako lana. Burrukaldi, luzeko burruka bat. Bai. Hori, lehen esan zu, naubez, urrengo galderi da, aklarazin gubi daude zer nibe, ez dako semana barik, eta nago butxo galdute, arnazguneak esan zuen hori. Zer da, arnazguneak eta zertarako balizo dago. Bueno, arnazgunietiez espazizo batzuk mobilek kartelak imitzen diez leko desberdinetan, esateko apurbet hau leku da fuera de móviles, esatilez. Vale. Eta orduen ez da debekatuten, porque klaru da horre ez da ezer sostengorik ez da. Ezin zu debekatu. Eso es. Bai, uste du visualki ja impactu edako orduen, adibidez. Ikastolako sarreratan eta irteratan imien lekuen, imiek urteten dagoen lekutan, imitziolako kartel bat. Eta gurasuek ikustie, ja impacto batako hor. Orduen igual, mobilatateko orduen ja pentsaen gozua, burbet. Igual, itxaron ingot, eta ez dotatako. Eta hor, kriston mesu ezauz botaten zure imiri. Begizetara behituten txasu, atxalde honlastan azelan egune. Eske batzutan, azten zara dinamike baten itxaroten zauz. Da mobilataten zu, da dinozu. Pues ya entro WhatsAppan. Eta sartzen zara WhatsAppan, eta guzan barik, hau dutzu. Imiek urteten daui da, derrepente igual arpire bezkara behituten. Da, orduen horretako dau sortute horrek arnazguniek. Osa, visualki impacto bat okitzeko, eta, bueno, mesue uste du. Kontzientziazio beste herramienta bat da, azkenean. Eta, bueno,
zenbat eta kartel gehiago egon, bai ikastolan, bai leku publikotan, lameran, polikiroldegian, ez dakit. Azkenean sortuko direnak dira sare sozialak itziko ditugu eta errealidadeko sareak sortuko direlako helburuarekin sortzen dira arnasgune horrek, ezta? Bai. Izen politxedako orain azaldute gero bai ikusten txata arnasgune potenti dela. Beteteko, oxigenoz beteten zara moduen, ikusteko. Sozialki bai, beteteko. Bai, garrantzitsu da, zenik ikusi dut, bokadiugaz da mobilegaz guraso bat heldu ikastetxe batetako sarrerara, eta emon umieri bokadiu eta mobile. Eta umiek bokadiue, txokolate dune ganera, ikusi bez, da segiduen mobilegaz. Orduen, hemen algarazan zorrotza gurasuek ez dakoi kulpe handirik informazio espadakoien. Orduen, sari sortu, eta informazio emon gurasueri. Bai, da oso barneratute dago zen gauzetiz ganera, da normalidadi gazitzen du. Hori gudu, apur bete konstiente egin hori erabileri bai, ze konstiente zara nenien kontrol alzu askoz gehiago. Etzera llegaten zara da directamente mobilegaz paraten zara sofan, joe. Esaten zandozkoien klabiek, no? Kajatxu baten itxi sarreran, eta hor, era konstientien erabiltzen zu. Zagu esan digaraz, aparkalekuek, eso es. Etxien ez da konduzidu bia. Eso es. Baina mugikorren aparkalekua. Hori sortzeko ohitura bat, ez duzu kutxa bat bez, baina, behar baduzu erosi kutxa bat, eta itxi hor, eta, ez dakit, 6-etatik 8 tarditara, ez da mugikorra, eta ez da ez pasatzen. Edo adibidez, ipini beharrean WhatsAppan galderak biharko geratzeko, hartu mugikorra deitu eta irakatzi ume bateri esaten, kaixo, mama adibidez, zelan zaude. Ez dakite, orain ipintzen dute altabosa eta ez dakite berba egiten mugikorrarekin. Bakarrik dakite, idazten eta pantailagaz erlazio asko. Ez ka mumak errazoi asko dako, Asko. Hasi gara mumari eta txitxeri erakusten WhatsAppa. Ja. Eurek esaten zan da bien, niri WhatsAppa, bai edo ez, erreza dalako, bai etorri neureini ikusten, edo deitzu telefonotik, bitu, azkanien naturaltasunez, amumak eta txitxek bedako errazoi asko. Eta askotan, komentat esan duna beste gonien, mobilek aurreratu itzen du, ez da eskusie, no? Bai, berbie, eske kontrola inbidun ondauzen, tal. Eta esaten du, igual, lehenbe bai pasaten zan, realidadi desberdine da, bai, igual, espasun okingo zan hori, beste erramintza batzuk okingo lekizuz, igual... Kokotan, txip bat, edo... Edo, igual denda batera sartun da, jeusi nahi da, deitzu altzate amari, beste erramintza batzuk. Eta hori eskorean, horregaz gaiu ekazdaku, como inmediatez. Llamo y me soluciona. Kupula de kristal edo ako, dauzela oso protegite. Super, bai. Ez dakiz euren kabuzbe, deusin zara altza, azkanien guk zeingu, Jeusi da deitzu, lelau, altza hor duko. Deusi nahi, da ondo zauz, bai. Bai. Bueno, espabile, no? Apurtxu bete, a ver, segun adine, zema gauz berbetan, esan zuia amasei, 12 urteko seme alaba batek, deusi badan, esaten deusin gelata deitzu. Edo hau bidotama etorri, zigidun deitzu, beste... Ama modure zauzie, orduen beti zeungo zari perkupeta. Sentiten dut, bai. Berrogei urtegaz perkupetan gozari, Bai, holanda. Berrogei urtegaz esango da, ez que estazu deitzuten horren beste. Seme, deziten ongo zari eurek deustie, deitzuteko. Bueno, da, berbain june, zaskani mugikorra smartphonea, da igual truku ez, horrein modan dau imitzen lehengo telefonu, Da lehengo telefono bategaz, bitu, igual altxu deitzu, ja... Bai, azkenean... Zenbakiz ebi kasin bidau. Zei, tal. Azkenean, hori telefonoa izatea, deitzeko zeo zer behar badu, ondo dagoela, baina... Erlojotxue edo... Erlojua, bai. Hori ondo dago, baina, azkenean 6 urtegaz, ez dauz bakarrik lameran. Claro. Orduan, nik uste bien atxipe dala,
albaiteren zein zuen, da kokotan imini. Bueno, aztertuko du hori, adituekin aztertu beharko da hori, ezta? Bai, txipe, de daulan bitu. Bitu nora zunden, handue, ikastolatik gora due, mendire. Bueno, handi Hori badue. baku, GPS baku. GPS Txipe baku, okitxilez implantata. Mobilegaz dinosu. Bai. Mobil barik da trukue. Ja. Eskanin mobilegaz handauz danak. Gane, aspaldi ikusten da hori, talde txubete mobilegaz burue bajata, altza burua esan zui esarila zu, burue bajata, eta hirugarrena han bakarrik, mobil barik. Bai, Hori da. Koitxaue. bai. Eta orduan da behar izana dagoenien, talde guztizedako zu gure atzetik geratu, Claro. hori presinue. Taldien ez dau perfil konkreto bat, guk ez du eitzen, da ize mobilik ez dakunok bakarrik torri algara honetara, ez, justo kontraizue da. Osea, ez dau perfil konkreto bat, eta guretzako aberazgarrizena da, realidade diferentik ikustie, montsona eta funtzionatxon geusek partekatutie, edo montsona da orain era desberdin ingo leki dauena, edo 3 urteko imidakona eta keskidakona zepasako dan horrekin miek sortxidako zenien. Gero eta talde anitzaue askanien, emaitzek be aberatxauk esango da. Bai, azkanen gizartin biduta da, gizartin dano gauz hartunde. Eso es. Vale. Orduan, bueno, horrezan zuie, hainbat erronka dakusela, eta gitxik ezungo garela, bebai ametik itxukitik zeugokaz kontaktuen biharri izana dako zuienien. Erronka gizau, sariek egin, guraso mota guztizetako gurasuek eta sakuen sartun, badau urrengoko pausuek edo erronkak badauz gizau, hortik aparte. Asko diez, ja. Ekintzek igual, ez da? Hori ja lortuten badu. Ekintze politzek egin, eulan sendotuten da bienak mobil barik. Bai, Vamos a ver. Proposamenak erunduz udalera eta guztaiatxoien, hauri apurtzu bete... Bai, elkarteak, edo beste eskolak batzea. Bai, eso es. Bermeo mailan zabaltzea kontzientziazioa eta ia erantzuna badagoen. Bai. Erronka horretan uste dut gaudela orain momentuan igual. Gurasue ganera eta gehien bat amak oso imaginatibuk esaten zari ekintzekitzeko, que agertuko nizue bai. Bueno, haue bai esan zui, ez da, norka aldauen partea da hartu, hori da, danok. Bai, garrantzitsua da, ez garela holan talde zerrau, no? Sekta ez gara, danok parte hartu dugula, eta oso garrantzitsua da guretzako, adibidez, azaltzea zelan egon ginen, hasi ginen berbetan, beste talde bat zabaldu zuelako bere esperientzia. Así que, etortzen badira pertsona gehiago beraien esperientziak zabaltzen eta bereien erdurak zeintzuk izan diren eta zelan amaitu diren, zelan amaitu duten, super ondo guretzako. Ze ez gara adituak, bakarrik gara ama edo aitak, eta hori, no? Bai, ekarri holan txarlak egin, nik uste dut, gero bai gurasueri apurtzuetik ikaratu, ikaratu era honien, ikusitxe ze kontsekuentzi aldauen okin luzera, eta umieri ekintxe politzek monta. Bai. Hor aldagon trugotxu ez da. Bai. Eta ikaratu, bai. Haulan da, eske realidadi ikaratuteko da. Ikaratu, zenik bintxet dakotezen dokumentalak hortik, dau bat, ebolena ez, dau bat hortik, dauela, intzabilakone Katalunian, beti du ez, holan, hiri handizetan beti du zaputxu eta aurretik onega zean jente askoitzen da, eta dau hortik dokumental bat pasako txuti gure basuien, zentro bat mendizen, nere abi eta gaztientzako, dakoiena adikzio modure, mobile. Neska gazti eta neska gazte bat agertuten da 16 urteko eta holan hainbat dispositibo eta plataforma erabiltzen da horakon engantxeta. Eskan internetabide hori, esatilez adikto bat elez, ez da? Bai, adikzio bat. Hori sortzen duelako, bai. Positibue, bai.
positibu eso, zeratati haitzik, hau ez dala Bermioko gauze bat, ez Euskal Herriko ez, Espainia mailekue, mundiala da, hasi diez Australian bebai legiek amizeten. Bai, Australian kentu da, amasei baino gitxi hau, honek instata... Eso es, Dinamarka bebai hasi den txuten, Europako, ez daitz Frantzi bebai badan, Espaini behor dabil, bai, ezin gara legieri itxagoten egon. Harin gauzun bigara, claro. Bai, orduen gauze txikitzuek askanin aldaketan dizek ekarten da hoi, eta bueno. Da, ezin jaikin ganera lengulez, esatezan duzkien, ez fume, institutuen ez da, ez fume, eta askanin urteten zazun fumeten. Han esaten zuen, ez, da askanin, bai, orduen ezin jezan hauri mesu bakarra, ez erabili mobile, beste gauze bat emon bitxagu, estimuleteko, ez da. Bueno, azkaningoko herritarrei zeu zer guzi esan, animeteko edo, gurasueri. Jo, azkanien ni sobretodo hori, zer aldabiekin? Zelan aldabiek kontaktuen jarri, egin taldeko... Honi ez dako ziren montata. Ez, korreu bataku. Bai, hor gauzen prozeso dez, aldatu ingo txagu. Bai, zerringun, itxukirratia dako zide zabalik, gure basuin egin iragarki bet, zeuen ahotxakaz, hauz gozukaz, gure basuin egin prekopeta zauz, gura zuezara eta ez dakizu nondik agarra zeure honi, Ikaratuko dira baina benetan, horregaz. Bueno, azkanin erakargarri zebadan. Bai, imeli daku, orduen kontaktuen jartzeko, todas formas, inongo, nonok entzuten badao eta badino jo badeitzu dut, ikastolara bedeitzu alda, eta horrek pasako eskuile guri kontaktue. Edo bestela kaletik topako gara, ez da inandia bermeo. Danak ezatuten gara, así que, inongo arazo barik. Inguna da, bidizo honen, bertan deskribizin nuen nimi hor, eta gero bebaitzungo gara zeukaz kontaktuen itxeko kuinetxu bete, edo irratizen edo zela. Super ondo. Vale, perfecto. Eta bueno, beti akabaten du elkarrezketa honek galdera sorpresako bategaz. Animeten zarie? Bueno, venga. Hor guez. Lelau ingegazingu, daulan iraidedako denpori pentsateko. Iabeteko pasan hileko galderi da, bai honino gabonatan eta ongarales, ez da asku kaduke galdera hau. Inge, amatxue, prekupeta dauen amatxue hau, eta erremango handizek hasi dizen talde honetan. Zein da zurentzako domeka perfektue? Venga, hogeta marzu. Bai, pakozu? Bai. Venga. Familiarekin. Mugikor barik? Egun pasa, kaletik edo ondartzan esango nuke, adibidez. Aritzatxun edo bestela... Neguen edo udin, bai, igualde. Udan, mesedez. Aritzatxu udan. Eta bestela, bigarren aukera moduan, eta ni algortarra naizenez, algortara joan bizitatxo bat egiten, familia edo lagunei. Familizen. Bai. Familizen da ondo pasa. Bai. Vale, eta iraide. Aldera ona. Bai, bueno, domiki ondo pasateko. Bai. Da zu iraide, zin da zuentzako domeka perfektu. Nitzako udeko domeka batu bai. Bai, bueno, berak esan dagoelez udeku ni negoku zan. Jin eta jan zarie. Negokue, perfektue, euriza parradak eta sofan, pelikuletxuet ikusten, daia gominolatxuetxuk imitzen mazta zuzen, eto. Nero alabatxugaz, da, bueno, nero bikotigaz bai. Claro, bitu, nik ez duten energikoz, nik energikoz egon duten ingegaz goizez eta iraidegaz arratxaldein pelikuliko. Perfecto, da, gominolak ez, ze gabonak niri totaltzarto sartundaztez, kiotxu batzuk, ez da zan roskoirik, bai, sartundaztez leko danatatik da, horrein beti naude sarritxeta. Oso ondo, bueno, eta azkaningoko galderi ez da galdera bat. Inbizuie arri-horriar, irutiko bienara, bakizu, piedra, papel eta tijera, eta irabazten dauenak, hauntxek esango txuti zeren bidauen. Ja, presa hausie? Bai. Venga, arri-horri, ar. Empate, sinkroniz eta dauzonek altxaba buruekuek. Bat, bi, iru. Bat. Ai, zeu. Ingek, bat zero, irutiko bienara da. Vale. Venga, bat, bi, iru. Empate ostabe, bi bat, bueno, bi zero.
Jazta, irabazi daue, Inge. Ja, seguzu kantatxu beti inbizu aukeratu, elkarrizketa gozo hau, eta arduratxue izan dana, akabateko. Seguzune. Jo, euskeraz, no? Ez? Seguzune. A ber, itxuki da, euneko euskaldune. Ez dut esango. Internacional, Australiatik entzuten dozkuie. Benetan. Bai, da datuk esan daue, bai, Indonesia bat, non hor da, Indonesian bebai entzuten. Orduen gure basune esan, bitu, gaur Van Halen ekin jagurtiek, edo gure basune Aretha Franklin, modernie basaran Rosalia, seguzune. Badakit, euskeraz. Bai, esan. Izaroko Paris. Izaroko Paris. Mesedes. Mesede barki. Izaroko Paris. Bai. Vale, Izarona. Bale. Izarona, Bai, oso gozue. Bai. Bueno, eskerrik asko bizori. Zuri esker. Hemen gauze zeuek bizu jenien edozetarako, eta... Zer, nervizuk du diza espaldi ez da? Bai, gustora. Super ondo, Engantxeta zeu. Arrazoi haukinzu. Bai. Gitzitzen okitzen dut, Bai, honetan bai. Bai, bueno, bikote, eskerrik asko tortik gaitxik, Zuri. eta ikusko gara urrengutan. Bai, eskerrik asko. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira, zure eskuei begira. Dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik, akaso ez dizut esan, maite dudala bizitzak, zure begietan, egiten duen isla. Dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ez geratu zalantzan, zenbat maite zaitudan. Dantzan, Notre Dameko plazan. Dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ez geratu zalantzan, zenbat maite zaitudan. Dantzan, zena zenta sena da. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk jarraitu izketan, nik musuak kopetan,
zer egongo tezaren, zu amesten benetan.